Dani Martin, Nafarroa Arenara itzuliko da asteburuan, bere ibilbidearen 25. urteurrena ospatzen duen birarekin. Kontzertuak El Canto de Loco taldeko garaiko kanturik ezagunenak eta bere bakarkako ibilbideko lan nagusiak bilduko ditu. Mar de Dios artista barakaldarraren lanak ikusgai egongo dira Rekalde aretoan, Barriek programaren baitan antolatutako erakusketa berrian. Bere sorkuntza zeramikaren prozesuan oinarritzen da. Denboraren eta materiarekiko elkarreraginaren bidez, formak sortzen ditu, kontemplazio esperientzia bat eskainiz. A la gente le estaba gustando, se estaban riendo con aquello. Miura, el último komediografo antzeslanak, Miguel Miuraren bizitza eta lan oparoari omen egiten dio. Miguel? ¡Oh, es una comedia! Tres sombreros de copa bezalako obren sortzailearen esperientzia pertsonalak eta antzerkian egindako ekarpenak erakusten ditu. Esta obra suya es estupenda, Miguel, de lo mejor que he leído en años. Azala, DAP konpainiaren dantza garaikide ikuskizuna da. Obrak gizartearen norabideari buruzko gogoeta egiten du. Ziklo errepikakorrak hausteko aukera eta etorkizun hobe baterako bidea iradokiz. Xabi Solanoren kontzertua Donostiako San Martzial plazan izango da, Altzako Sagardo egunaren ospakizunaren baitan. Esne Beltza taldeko buru eta ahots izandakoa, orain bere proiektu pertsonalena aurkezten ari da. Trikitixa eta ahotsa lagun, erritmo biziko eta doinu tradizionalez beteriko zuzenekoa eskainiko du. Kulturplanik onenak, EITB-ren eskutik.